Oso jende lehiakorra ezagutzen dut, baina gaurko gonbidatua baino lehiakorragorik ez dut ezagutzen. Oihartzungoa da, realitetan ibiltzen da, oihartzuarra da, ez eta asmatu zein den. Baiet! Bai, bera da. Gaur oso krep bereziak egingo ditugu eta bere osagai nagusia kurkubitazioa izango da, bai. Zaldakizu ez zein. Nik uste baiet. Gorka da, gure gonbidatua, oso lehiakorra. Kaixo lagunak, eguerdion eta Gorka jauna. Plazer handi bat, zer moduz? Eskerrik asko, ondo. Plazer bat hemen izatia, Baina, gogoa bana ikan ezagutzeko zurire bai, así que, bai, gustoa. Hemen, a ver, ze kontatzen azun. Nauzea izela, pikiak asko gustatzen zaizkikela, oso lehiakorra izela. Eta gaina realitimun, ja, irutan hartu eparte, ez da? Jo, bai, tonto azkenean, hasi nintzen hor pixkatola, ez dakit ez da nola junitzen lehenengoa, bino, gauz batek ekarrizun bestia, batetik bestea salto, geho bestea, da azkenean, bai, iru, eta, ude baindikan hor beste posibilitate batzuk, bino, baingoz lasai. Baina bakak eskuartian baten bat, hemen nobedaden batek jakingo ja, edo? Eskaintzak badaude, gauza da, oso segido indituten iruak, eta ez dia... Inditutenak gaina dira bizkat salvajiak, goze asko pasatzen den oitakoa, gorputzak bai... Jipoia jasotzen du, eta, nik uste pixkat tarte etxo bat eman berdela, bai, eguneroko bizitzako gauzataz disfrutatu nahi dute, bai, orduan ezin dute, urtero jute nahi... Egurrian, bai, beste gauzak alde bate utzi berditu, eta gire nahiak bilatu nahi du. Eta bizitzan egai baude beste prioridade batzuk ebai kumplitu berdienak, eta orduan ezin dute, beti hor. Zerbait etorri daiteke, bai. Zer mozabil, fusilakin, urazpin, boxeatzen, dane emateriak, ez da? Bai, pixka, bai. Fusilakin beti bezala, engantxau perdido, uste zure arrantzan ibiltzen zara, eta hola, arrantza saliana, bai. Hori joan dakazu barkua, o zerbait sonatzen hau? Txalupa guain sekat, geta jan. Hori joan laguna zodiak azekak, eta hori jankuta ditu batzutan ebe. Ez que noiz bait sonatzen hau, ni horri bili eta zuri ikusi zana arrantzan edo. Arrantzan bai, beti bezala, disfrutatzen itxasuataz, eta naturataz, geho jateko ebai ondo, kozinatzen hain ondo moldatzen, minio. Zukalden seguro moldatzen izela zerbait, ez da? Más o menos. Gutxo grabera, bueno. Eizatzen hobeto. Bai, ondo. Bueno, gaur, ikusiko zu, saio eharra dator, ingo dunak ehundoko krepa, izokinakin barrun eharkia beraztuta, eta gero ospinetako bat eharra gainetik botako zio, eta aldi berian ondo pasatuko jau. Lujo, perfecto. Gaina boxian, erakutsiko zu gaur truko pare bat, ez da? Tak! Montxe gea. Bueno, ingo deuna da, krepa, eta ikusi zuen hemen kurkubitazio badakaula, kuiatxua, da, luzokerra, kuiatxua, danak dira kurkubitazioak. Pepinua de toda la vida, ez? Ez, pepinua ez, hau de kuiatxua, kalabazina. Vale. Eta behitu, ingo deuna, era berezi batean, hau, raiatu ingo jau, eta utziko jau zukatzen, eta zukatzen danean, zatekan, urasko balin bakak ego krepaiteko kostatu ingo zaigo. Ingo deuna da, hemen, raiadore honekin, pasatu, gero, iragatzi pixkat, zanpatu ura soberan dakanak entzeko, eta egingo deuna da, naztu, arrautzakin, irin pixkatekin, gatza puntu batoko jau, eta zia zerbait bertan sartuko dut. Horrekin krepa ingo jau, krep berezia. Eta barruan sartuko deuna izango da izokina dugu garbitu, azalak endu, eta horrein limoi pixka batoko jau, ontzen utziko dugu pixkat, eta gero, sartaitik pasako dugu, baina alde bat bakarri markatuko dugu. Pixkatiteko, baina beste aldia gordina gelditzeko. Horrei, gazta krema gehituko jau, aguakatia, gatzan puntua, eta hori ingo deuna da, krepan barrun sartu. Eta hori gutxi balitz, geho ospinetako bat prestatuko dugu, baratzuriakin, limakin, soja pixkat, hemen dakau tomate lehorra, olibak, albaka, eta gazta. Olio pixkatekin astuko dugu, eta listo. Txon, kezka dakat hemen.
Bitu, soja esan eta ez da soja. Ospina da, modena ospina. Bueno, eta hori gainetik botako dio, eta aldi berian goxatu ingo dugu hemen. Ados? Kristo nivela. Bueno, saiatuko gaitu, ona egiten. Hemen, esan dakoa, bitu, irraiatzen jarriko izan. Venga. Jarriko dugu hemen, bol baten, eta errexadek, garbitu irat, justu ikusteko bustita dagoela, hemen pixkak gorpuntxua okenduko zeu, eta azalda guzti pasako kela hola, eta dana raiatuko, bale? Venga. Eta ni bezalde batetik arraia garbituko dat, eta lago jau limoiakin ontzen pixkat. Gio, sartaitik pasatzeko, bale? Perfecto. Bueno, kontatu iguk, uste ze gainea, han beti realititan izan dekena, plako inda, bueltatze, fuerte jutena normalian, bino, geu bukatzeu beti 15-10 kilo gutxi jokin. Bueno, hain izateko nahiko argala, no, eh? Bai, normalien handi jo naiz. Bai, zeleno pixkatola indarra gehiago lantzen un, eta bain ja, nola boxeona zinazen behar de boxeo. Orfino ibili behar dek, eta irene horrian sartuta, ez da? Azkenean interesatzen dena boxeon, pisu gutxi jo euki, indarra mantendu, bino pisu gutxi jo euki. Ez pasata ibili, porque bestia indar txuetortzen bai bere pisu optimuanian, azkenian zaioak, no? Azkenian zuk peleatzen zu zure pesoko jendiakin, eta orduan, geozta gehiago, zure kontrinkantia geozta hundila guai, izango da bai, orduan, ez da interesatzen. Hor askotan ikusten dek, igual, bai konkiz batea, o superbintesea, o juna izan izena, jendia, haundigila jute, eta batzutan igual hobeto egre, boseo batea bezala jun, ire puntxuan jun, ez da? Eta ez haundigila geho, ez ustutzeko gehiagi. Egila esan, ni ez daki, ello eta aurkitu puntuan nola jun berden realititaz, igual du nola juten zan, sufritu, igual sufritzen zula. Oain nahi esplikatzen ze ondo nola inkozinatuko zer hau dena, eta nien intzen pentsatzen. Jo, nik hartuko nuke hau, tio, jarmango ni hola, vuelta, eta barrura, eta fuera, ala. Eta guiak ibogan okitartzen zartu, eta venga, ez da? Gure etxen hori, teo, gerkan hemen gora etortu gaitu, gerkan hemen gora etortu gaitu. Bueno, oan esan dek boxeoakin ahora buru belarri. Hau azikona? Bai, eman egurra. Esan dek boxeoakin ahora buru belarri. Bai. Baina, entrenatzen topera, ibasekide jende entrenatu iten diokela, lagundu iten diokela, ez da? Bai. Gorputzkara hona ukitzeko. Oida. Baina, holtza gainenak igo, zein dekire helburua? Nere helburua beti bezala kirolataz disfrutatzia. Eta osasuntxu egon. Hoi nik uste helburua beti hoi dela. Eta hoi izan berko lukela. Bino geho ja, bakoitzan aspirazio pertsonan barruan, bai, nahiko nuke igo barrin batea eta pixka proban jarri, ez? Azkenian entrenatzen dugu egunero pila bat, eta geho probatu nahi dugu, ez? Ze nivelak agun edo, eta bai, pixkatola badakat guerrero zen hoi barruan, eta gustatzen. Etzian Ibaian ose deituko, ez da? Eta goltza bateko beste famoson batekin borrokatzeko, ez da? Igual, deitu izan bazian onartuko nion, eh? Bai, ez da, bueno, beha irrez, ez da? Oaingoz ez. Bueno, eta zenbat denboa entrenatzen genek? Aztian zenbat bihar jutaiz boxeora, adibidez? Bira, haina entrenatzen boxeo 3 egun astian, bino geho, entrenatzen dut astian 6 egun, deskansatzen dut egun bat. Vale. Bino, iten dutena da boxeo 3 egun, egun bat indarra, gimnasioa, indarra normal, beste egun bat indarra pliometrikoki, hau da, indarra potentzia lortu nahian bezala ez haunditu muskulain baizik eta indarra geho boxeuan transferitzeko moduan. Sentaiak saltuakin, esprinak, pliometria. Eta geho beste egun bat mendilan korri, mendira jutenak korritea. Oida, eta geho egunero 8 ordu lan. Entrenatu, eta geho zailena da 8 orduak lan aitea. Jo, garrantzitsuare bai. Rebentatua. Gaur egun oso, bueno, modan leheno matezian egurra, entrenatu, eta astu iten gintuan deskantzu bat, eta zerti guain zioken gauzek garrantzitsuenetako egela, ez da? Bai, azkenian zu entrenatzen bazu egunero pila bat, geho ez bazu deskansatzen ez dio, zu gorputzari denbora ematen rekuperatzeko, ez entrenatuzun hori gorputza indartzeko, entrenatutakoa, orduan, entrenatzen bazu eta ez bazu deskansatzen, itentza estankatu. Orduan, entrenatzia oso importantea, alimentazioa eta descansua dia igual de importantes. Fundamentalak, ez da? Gorputzari ona sartu, ondo jan, ondo deskansatu, eta azkenian rueda bada. Egia da, profesionalako hierrexin dezakete, azkenian gu bezalako langileak oiden hain, eta gaina lanea junbertzu, eta tal, bada, hor ja, ITU bakoitzan ikuste alduna. Eta gorka, esan dek hor, 3 egun bai itekela boxeo, entrenadore batekin mano esatekena, o talde batena hor, borrokaldiak iteitu, batzutan bakarrikan igual etxekiat. Puñua, bestetan gerrilla, bestetan nola entrenatzen dek?
pixka aldatzen juten da, bino, bai, nino boxeo eskola batian, normala, eta jutena bertako jende guztiakin batea, klasiak batzutan gaude, goizetan jende gutxi otenga, arratsaretan gehiago, 15 pertsona edo. Eta bai egia da, kanpeonatuak datoztenian, nio haindik ez dutin. Bino, duela denbora gutxi da, aramat. Bino, kanpeonatuak etortzen dienian ja pixkat espezifikoki jartzen zaila zu entrena horiakin detuatu egiten. Bino, momentuz denakin batea, eta bai, eta normalian entrenatzen zu astian zer, eta astian bukaeran egiten da esparri. Pixkat, rinean... Aurrez aurre, jartzen zire gutxura ere pareko batekin txokena, eta ja aurrez, da? Bai. Baina ja, kasko jarri eta jotzea eta... Edo bate guanti jakite zizkio bestia eta gero... Esparrin da pelean simulazio bat, azkenian. Ez gajuten euneko pelea batian bezala ez dugu lesioi nahi, eta ez dugu nahi hor, euneko jartzen baza, igual lesionatu dezakezu laguna. Mino, 80% edo, kaskuakin, protekzioakin, eta bukala, eta... Saiatu, mina ez zitia. Eta guante potolo handillo guaki, ez ditukela, ez dira inbeste mina bat. Oida, bai da simulazio bat borroka batena, así que nahiko, ez baza defenditzen, jaso itentzula, vamos. Eta iristea izela batzutan, ubelduak inbegitea, zurreko mina egin. Askotan, eta buruko mina, edo odoletan agotikan batzutan, edo bai. Azkenian ez baza defenditzen, te la comes. Zien juten binge jokin, o bestia. Oaingoz ni, ze denbora gutxi da aramat eta azkenian hau da esperientziako kirol bat dena bezala. Zuk ez diozu irabaziko 3 urte da araman tipo bateri lehenengo hilabetian, ez imposible. Bizileta gaina gartzea eta guain zea... Naizta izan makina hutsa, igual urte batian iritsiko harrapatuko diozu, bino, hasieran jaso, belarria jetxi eta a entrenar, eta isili-isilik etxea. Eta zenbat kilotan hau guantxez, ze kategoritan sartuko itan, porque hor nola zio, que pluma, peso pluma, geho, kategori mordo bat zeudek, ez da? Kategoria pila daude, 50 kilotik... I erdibidian ibiliko, ez gutxura, ez da? Oida, más o menos. Dela gainea, kompetentzia gehien don pesua, ze azkenian, normalena da. Nere pesua da, ni dazkatu entxertan, 67 kilo. Eta ni jetxi nahiko nuke, 70 kilota borrokatzeko. Eta da, más o menos, peso normalena, ohikoena, hau da, jende gehienak dakana, ordun, nola, jende gehiena ordon, kompetentzia gehiena ordo. Normalian, daude peso pesado, dela 80 kilotik gora, peso semi-pesado... Iria estandarrena eta pluma gutxo zede, peso gutxo zede, baina irian zede gehiena. Hoi da. Eta hor gainak gero beste arte badek, azkenengo kiloiek ondo geiztia eta ondo eramatia jetxiera hori, ez da? Zeatikan, jendia igual aurreko egunean pixatu bihardik 70 kilo, baina jendia kapazaek gero egun terdik 2 egunetan 5 kilo geizteko. Uri gabe, illa korrik aiten, sakuakin ikusi jani jendia manta batzukin zerditan. Saunara eta hori... egun horiek aurre eraman, ez mareatu, eta egun horretara pixu horrekin itxi, eta hurrengo gunean errekubratu eta fuerteoteko hori beste arte, bozeo munduan, ez da? Hoi da kriston artia eta oso gauza importantiena, deitzen dena el corte de peso, dela peso jetxiera, azkeneko fasia ja, eta zuk esantzun bezala, igual, aste bete gelditzen zaizu pelearako eta jetxi hor dituzu 5 kilo. Eta 5 kilo horiek geizten dira normalian ura da, 5 kilo horiek, orduan deshidratazio bidez. Bino, gorputzantzako gogorra da, ez? Azkenian, deshidratazio bat iten diozu gorputzari eta sufritzen da. Hortako realitiak ondo, torreko ituan, ez da? Konkiz moduko bat edo... Hoxe hain izen pentsatzen, osea, konkiz batea juten adibidez oain eta bueltatzena eta listo, ez dut, igo inberko nun pesua, de hecho, jatea. Azkenian, realiti horietan, gogorrena hori dek azkenian, nik ikuste jatenek nire lehiakorra nauk. Eta beti guztau izan zaiteko, olako realiti baten parre batzu botako nizkian, da ondo pasatzea joango nituan, eta pike harrak, baina hor jani gabe hotia. Zuk emango zenun, show galanta, nik uste, ni apostatzen zure gatikan, guztua ikusiko nizun. Baina asuntuek hor, nire esatea, hau ze bat pikatzeka inbeste, ze bat zioko lako mala deltxan, karo, neire utxia jangabe. Ni hemen egunero jaten, nago, goizian, eguardian, arratzaldian, jangabe, ean gabe, ja... Gu ez ga konturatzen, bera. Esnatzen ga, gure gozaitxua, kafecito, no se qué... Erregian moguan bizigetu azkenia. Geo, que si el almuerzo. Eta bestela bazkari, ja. Geo merienda. Gozia dakatela, frigorifikoa ireki, hor da, ez dakazu ezer. Osea, nik, bera, gehiena faltan botatzen nuna, eta igual harritzen dio jendiari, baki zertzen, kafia, osea,
Nere kafetxo momentu hori edo kafe bat hartu nahi dut, kafe bat. Hor, ez dakazu ezer. Eta eraberian da oso positiboa, ze asko konturatzen za, zuk esan zuen bezala, ze suertiak agun. Ze aberatza gaituken, ze kaunakin bakarkan, eta nun jaio gaituken bakarkan. Lanea jun behar dugu, lanea jun behar da. Bueno, lanetik ateatzen ga, eta azkagu gure oporra, gure frigorifikoa janariz betia, gure kirolaiteko aukera, batzuko beto, bestiako kerro, bino badakagu. Eta askotan ez dugu baloratzen. Oain ebai Marrukosen egon adibidez, eta karnizeruak. Irekitzen zuen goizeko 8 karnizeria, eta gaueko 12 erditan, oain dikan hortzeon karnizerua lanian. Ostia, zenbat ordu dia hoi. Eta tipua guztua karnizeria zekakelako. Ez que hoi da, eta guke jatzen ga, 8 ordu lan egin berdugulako. Bueno, pues jun Marrokosea eta ireki karnizeria bat, eta go esango nazu. Bitxitos bete, eta nion da nitxogan, Barkatu, Joseba, hau dena egin berduto. Emaiko beste pixkat, dana egin. Eta, egia esaten du, gehala munduan etzegiat bakarrik itxaudeken 5-10% gaituk, hain ondo bizi gaitukenak. Danetik zekaulaik esan dekela, kafia nahekenean kafia, kalea juna edionean kalea, eta meikura junta baja ematezik, eta igualek gaituk ez da lanean juten. Munduan beste leku askotan, ziaro, pobria dira, nire Afrikan ibili naiz asko, Indonesia alden, Zentroamerikan, Egoamerikan, eta zenba milaka pertsona daude, benetan pobrek dianak, eta egunero lortu behar dutela bai jatekua, edatekua, medikamentuk ez dakaela. Hala da, eta horrek egiten dizu pixka begilak irekitziak, eta bani hemendik aurra hoxei. Kejatzeko guak atenian, goatzena jende horietaz, eta esate dute. Pues, eskerrik asko esan, tio, bizitzari dakaguna eukitzeagatik. Dudik gabe. Bueno, oso ondo, Hoi, earki birrinduek, kita baten, bai. Agonea, garbitzea, ez dakat esperientzia asko gila esan, nola zen? Ondo. Pepino moduko aurraiatzen. Kuia txikilea. Hau ingo jauna, behituzak, ematik ezetz, baina behituzak, barazkik, urpila eukitzeue, eta behitu, Hau hola xeiten dek? Uste segura zekaken? Ordu, hemen lagako jau pixkat, zanpatuko ju, eta gero, naztuko jau pikatu izkaten ziazerbakin, arrautza gehituko zio, irina, eta horrekin krepak ingoitugu. Hemen bai, ontzen utzi du izokina, eta bitarten ingo deuna da, erreporte bat ikustea jungo gea. Zehazki jungo gea, Baskerira, Bilbon dao, teiteko garagarduak, eundoko hamburguesak, wine focacciak, ogila, ikusiko ez zeleko erra. Kaixo Zukal herritarrok, ondo etorriak Baskerira, nik Jon Blasinaz, hause Bilboko kaiak eta hause gure auzo denda. Zartu nigaz! Auzo denda gara, baino nahiko celebrea, aldi berean okinak garelako, garagardogileak eta dandana hartaike hemen dekogun errestaurante eta tabernan. 2017 hasi ginen proiektu honekin. Gure etxean gustoko genuen garagardon hartzea, ogion hartzea, eta zelanez antolatu behar genuen. Orduan, errestaurante bat ireki genuen, non gure produktuak ekoiztu eta saldu. Horregatik, baita ere, auzo denda gara. Dendatxo bat zartu dugu, non gure ogi ez aparte, gure garagardo ez aparte, kontzerbak, gaztak, danatarik dekogu zuentzako. Hosteleritzan, egun osoan daramagu jota fuego, goixetik gauera. Ez egun guztietan, deskantzua egin behar da ere, baina hemen topako duzuez, gozariak, bazkariak, askariak eta afariak, zuen gustorako. Jatetzea, garagardo eta ogi munduaren inguruan doa. Orduan, bai hamburguesak, bai pizzak, baino baita ere, eguneko platerra topako duzue, eguneroko jana hartzeko be. Gure tabernan, 10 euskal garagardo bazkebi errekostutak ditugu. Bai txorrotetan eta 100 erreferentzian gure frigotan. Eta espentza garagardoa bakarrik rubia eta baltza existitzen dela. Dozenaka garagardo ditugu, plater bakoitzarekin ondo etor daikesenak. Baino gaur, zuek gure fokatzea nola egiten den, jakitera etorri zaret ezta, zatozten igaz eta behituko dugu.
Bazkerin okinak gara, eta gaurkoan focaccia ezagutuko dozue. Focaccia, pizza bezala, italiar rogi bat da. Italiar rogiak oaintxe oso famatuak dira, baina aintxindanik egiten dira. Gertatzen dana, orain eramateko formato honetan gertatu dela. Ireki eta eguneroko sandwich bat bihurtu da Italia guztitik. Eta hemen jendea txorotzen dartzen. Focaccia on bat egiteko, etzean oso erraza da. Irin hartuko dugu, gure oreama, gatza, ura eta altzagarri pixkat, edo legamia. Dana nahaztu, 30 minutu autolizi, eta gero oratu. Behin ondoratuta dagonean, erreposoa sartu behar da. Hortarako, 24 ordutxo egingo ditu gure kamarak. Bazkerin dakizutenez, baita garagardoa egiten dugu. Orduan, gure maietan beti saiatzen gara garagardoarekin bat datozen platerrak hartzea. Oso famatuak ditugu gure hamburguesak, smash burger baita dekogula barne, pizza, eta noizki baietz, gaur egin behar dugun focaccia. Hurrengo egunean, kamaratik ateratzen danean, zatikatu, zabaldu, pixkat haizea kendu, gaineko osagaiak jarri, gaineko osagaiak gure tabernan ondokoak erabiltzen ditugu. Tomate, tipula eta gazta. Gainean, geruz goxo bat geratzeko. Eta labera jungo gara. Labean, 20 minututxo egingo ditu, 230 gradutan gutxi gora bera. Baina honekin ez dugu bukatzen, gure focaccia labetik urten da gero, zabaldu eta gauza goxokin beteko dugu. Zer da gauza goxo bat? Saltza pixkat, entzalada pixkat, urdai azpikoa, pastrami edo egunean dekoguna, eta horantz izango dugu gure bezeroak gozatzeko prest. Hauxe dugu emaitza, etorri bazkerira dastatzera. Ibáñez de Bilbao 8 ikusten gara. Gero arte! Tutto bene bambino, ai ama, focaccia gauza erraek, Gustatzen altzeko ogi esponjos hori, gaina osagai erragin. Olillo on bat bota hor barruan, eta barrura. Bez handekena, olillo pixka eta tomate pixka diurtzi, eta nahikoa baino. Eskerrik asko, jarraitu horrela, gauza mordoa diten da dana fundamentua egin, eta gau hemen jarraituko dugun, aldeun neurrian. Bueno, bezarka bat, gurian jarraitzeko, hemen, dakau zukatzen hau. Inbez deuna, bitu, masa egiteko, ikingoek. Baina hemen esan dio, behitzak hau, hemen dena birrindu, erdila birrinduko eta beste erdila ez. Hola, xe? Hemen ningo ekenaek. Bi arrautza bota, irina mota, eta gatza pixkate bai botako joko, bale? Hoi dena birrintzen dek, eta gero ingo ziunek hau gehitu, bertara, bale? Gatza pixkat, bale? Birringailua emaio lasaiz, entzute zaigu hemen. Bi arrautzako nea bota, hau dena oso ikane bai, eta barroa, bale? Bale. Eta nik ingoitena dek, betu, hau prestatzen jungo nauk, eta hori markatuko eskiat, gio pixkat ostutzean gazta kremakin da lasein nastutzeko, bale? Eta aldi berian kontatu inberizkia gauzak, bale? Venga. Bueno, esaiak realititan. Hor, konkisen egon itzan, gero supervivientez, gio berriro konkisea, baina ja hor junitzan, ja kapitan bezala. Ze desberdintasun? A ver, adibes, konkisetikan supervivientezea ze topatuan desberdina? Konkisetikan supervivientezea desberdina da denbora, azkenian. Supervivientezen zaude denbora pila da, Luzia. Etzu ikusten, eso que se dice la luz al final del túnel, etzu ikusten inoiz. Osea, pasatzen da egunak, pasatzen dira hastiak, eta zu hor zaude, ondartza bat dian abandonatua. Eta, konektatzen zu jendiakin, eta denak ikusten juzu haitzen, ikusi ez, haitzen dituzu etxian, supervivientes tal, denak zuri animatzen taula, eta geho behaiek telebista itzaltzen dute, juten dira, eta zu gelditzen zea hor, izarra behira ondartza hortan, urrengo aste arte. Eta, Luzia, oso Luzia, goziakin egunero, Claro, gainea edek, han bai dekela,
zuzen antzekoa, zuzenekoa, zeatik hastiak pasatzen ditu, baina zuek antzaudete, konkiz adiez luzeago grabatzen dek, gero astero botatzen dek, baina desberdinak. Konkiz da sprint bat, vale. sprint bat bezala, eta bestia da una carrera de fondo. Konkiza egunerokotasunean gogorrago, egunean, lo que es del día a día, gogorrago. Jana aldetikan, goze gehiago nun pasauan. Gozia nik uste kriston gozia pasaut bitan, bino... Igual konkiz netzako politiagoa izan zen lehenengoa inunaz, izan zen ere... Berriare bai, ez da, Virginidadia bezala galdu nun realitiekin. Izan zen nere lehenengo realitia eta junitzen kriston ilusioakin, eta, karo, enekin nola funtzionatzen zuen telebistak, enekin kamarak nola zien. Inuxenteo bezala goa, ez da? Todo inuxente junitzen horrea, totalmente. Eta orduan gauza bat berria denian, ez asko disfrutatzen zu, dena da berria eta gozatu nun. Eta superviviente esateken hain karrera luziekela, aste horien bitartian, ze egiten dezuean, basekiat hor, arrantzako doaiak ebai eakutzitu ala, han azkenian, egia esango izut. Hoi da, supervivientes deitzen diote, bina, azkenian hor da, superviventzia nahi batzu egitan, indezakezu, pero vamos, gozeikan pasagabez. Hor, arrokan azpilan daude, kriston langosta pila. Baina ez dira usten hartzen? Ez zindia hartu, ze bedan daude. Arrautzakin eta hola, orduan. Langostak daude leku guztietan, daude kriston pelikanuak, iguana pila bat, janaria bado, eta guzua dakagu. Orduan, superviventzia guzten baute egiten egitan, eske ez dut galtzen ez da kilo bat. Eta hongo nitzake hor, oporretan. Saltzen langostak, Herri da junta diruak inguelta. Izango zien opor batzuk, nik uste. Bino, gauza asko debekatua daude. Normala den bezala imaginatze dut, reserva bada. Bino, zeiten dugun hor, diskutitu, gure artean, zezuk esantzun bezala leheno gaude denak, kriston goziakin eta molestatzen dizu ondokuak egiten duen guztia. Eta gainean nahiko espertuak dira eramaten dituzten jendia area zure txarren ateratzen. Jende bereziare, ez da? Eta, hoxe, denbora pasa eta etxoin, aber noiz etorrikoen la luz al final del túnel. Gorra izan berdi, bai. Gio adibidez, konkizen altzeko zerbait gertatzen dek, eramatei dienian jendia kanpamentu txarrea, ez da, horra hola, lokazo, fango, txungo hortan sartuta, ezin dekela hortik atea, esateki. Hau dut treskantza hemen, eta ikezatekena, hostia, hortxe zio leku bat pixka lehorro, hortzio pixka tontartza, eta ez hemen, lauki hontan sartuta, ez da? Bai. Esate dizute, al campamento muy pobre, eta bertzu gorrea. Eta azkenian behai jarri dute leku hoi zu gorreoteko, eta kaso inbertzu. Baina, bai egila da, usten zu kilometroa doinez ibiltzen, kobazulo bat aurkituko nuke, eta aldoingo nuke bustigabeko bazuloan azpilan. Zuaitz bat egoko nitzake koko batzuk hartzea, baina, bueno, azkenian ebai ulertu berdena da, azkenian. Reality badala. Reality bada, eta behai jartze dituzte arauak, eta zuzua zarea nahizulako. Orduan, araua bete berdi dituzu. Ondo, eta adibidez konkizen gero guapo izatetu probak eta azkenean ikusten gogorragoa ditukela, ez da? Gogorri hor sentituko izan identifikatuagoa, beste probetan ditugu la pixkat xelebre gehiago. Supervivienteseko probak dira nahiko ekilibrioa mantendu, pixkat kutsara bat jartzen zula buan eta arrautzara bertzula, estilo hortakoak. Eta konkizen dira, uste dut ikusi dituzuten bezala, proba guapuak, edozein kirolarik egila san gozatuko lituzkenak horrea hoiekiten. Baina hor paso de proba batzuk adibidez, o armi armak ez bazaizki gustatzen, o txerriak ordinik nik kuidoik eukiko, baina basoek, segun ze proba, batzuntzako oso gogorra ditukenak, ez da? Armi arma gorrotu izkigena, aurten ikusi nian proba bat, batek hildakoa bakarrik hartzen zizkiak, ese me ha muerto. Ez txikan barrabilik hartzeko ez da bat bizikan. Bino, azkenian nik uste badakizula noa zua zen, osea... Ja, hori niretzak, galea guatak ezin bota salto bat itean. Zenbat edizio inditu konkisegia, hogei, ezakit, zenbagarren handi joazten, hogei jo. Badakizu, zerdon, badakizu hor dagoela armi armak, igerin bertzula, geho juten da bai jende askota, yo no sé nadar, jode, tío, pues de puta madre, orduan ze, eta gaina denbora eukizu ikasteko, ez? Baitare. Geho hito iten dela, jode, batzu juteitu, fama bila, otxeki zerta. Hau ondo ziok, sozio? Ondo ziok. Guaina bota berio gainetikan? Naztuko jau horrea, ezako kenduko ziok, mutxurra. Golpe pare bat eman. Vale. Eta guain sartuko hori dena, bertara. Hau dena? Bai. Venga. Nabe goiara bat eman goiat.
bestela eskuakin, igual Eskuakin, venga, garbi azezkau. Hau behitu horra, markatu jat, alde batetik eta hola xeutziko jau. Jo pixat oztutu egin nian, hauak eta gaztakin naztuko dugu. Primeran. Hola xe, guain goiara bat emango jatori dena ondo nazteko, eta listo. Eta gero, oso desberdin izan goek konkizia jun, partaide bezala, edo, junitan bezala, bigarren aldiz, kapitan bezala. Bai, azkenian zure rola era bat desberdina da. Azkenian zu azenian partaide bezala, partaidia zea. Eta orduan, zaude zentratua bakarrikan zure bidian, eta gero... Esku garbitu izan ebe gor, bain, segundu bat, bai. Nik? Bai, garbitu lasai. Gero, kapitain bezala zu azenian, azkenian, hoxe, zaude talde baten lider bezala, eta zure objektiboa da, ja ez personala, baizik, eta zure taldean onura bilatu bertu, orduan... hau no zer egin garbi, papera, ez dut ikusi. Esaten un bezala, azkenian kapitain bezala zua zenian lortu bertzuna da zure taldean onura. Eta partaide zua zenian da azkenian bizkat pertsonala, zure onura pertsonala, ez? Orduan bi rol desberdin dia. Ni uste diate, hor lehengoko aurreneko urtetan hor juteituan nian korta eta hori trikimainak gehiago itezizkien, da hor uste zien. Gaur egun nik uste ere bai kapitaina ere bai gurra sartze ziotek, ez da? Eta juteitu behin bila asko, ez da? Nik uste dela lantegitan bezala. Lehen juten zen lantegi batea fabrika batean, eta zegoen jendia erretzen, zerbeza edaten, eta hola. Oen juten zen lantegi batea, eta dena da oso zorrotza. Ezin da ezin da tal. Nik uste konkizen berdina pasten zela. Azizien iantzen pixkat, biba la vida, eta jendeak trampak egiten zinun eta hola, ez dakite, da nik uste dutena ikusi duanagatik. Bino bain ez, oain jutentza eta, egurra. Da, sufrimendua eta egurra. Egurra, kaina sartu, kapitaina, kaina eta etxea txikitua iritsi beste guztia bezala. Ne arresta humilduta, eka txisla, man. Humilduta, oixe. Eta, geho, zantekena trekimainakin da lapurduta. Beti zeo zebazioko puntxun bat trekimaina bat iteko, kamaren bat egin foskitos bakendu, o frutaen bat, o zirbait. Bai, bino, badakit jendia induna, bino, ez dela, bat erresa, osea, ke ba. Txibatu asko zio, ke bai, Langilea, ke bai, normala emezera ez dute, galdu nahi bere lana, orduan laguntzen bai ozu eta harrapatzen bai zute, langilea problemak eukiko, orduan ez dute egiten, bino, bai, ni badakitena da, jendia saia duela sobornatzen eta horre ondiela gauzatxuak. Batzuk lortu dute, beste batzuk ez. Beste batzuk kastigua, eta talde guztia izorra, eta talde ni egia sartia nahi batzuena ez da saiatu. Ni juna horrea, ni saiatu nazena da, hoi da, kamarak behitzen etzien nian nahi eta hola, zuaitz batea ego eta koko pare bat hartu. Hoi bai, hoi indut, egondu nazen guztitan. Edo, hemendik ezin datea, bale, eta lo daudenian eskapoin, ondoko kalara, koko batzuk hartu eta jan. Hoi. Pero ya está. Hori gozia egite. Hoi superviventzia, ez, oze? Hombre. Bueno, launak, hementxe, esan bezala, gehitu. Hau, dakau, krepan barruan sartzeko. Bikain, hemen, krepan masaiteko. Bisa ze berezia. Gero, ospinetakoa prestatuko dugu, baina bitartzen ingo duna, beste reporte bat ikusteak jungo gea. El caserio ditzen da, jatetxe harra, eta kiston zukaldia zekaten. Eta zukaldari apatxi ere bai. Oazen ikastea. Kaixo Joseba, ongi etorri berriro, Sondikara. Ni Patxi Zugazaga naiz, elkaserio jatetzeko sukalde burua. Eta gaur, postre berezi bat prestatuko dizuegu. Bueno, errezeta kontatu baino lehen, freskatuko dizuet elkaserio jatetzeko historia apur bat. Elkaserio jatetzea, 1974 urtean, hasi zan Zamarripa familiarekin. Jon, familiaren 3. belaunaldia da. Bere amama Pilarrek hasi zen negoziarekin. Elkaserio jatetxearen sukaldaritza klasikoa da eta klasikoa izaten segitzen da. Baina gaur egun zeozer gehiago jartzen diogu. Zapore klasiko eta tradizionalak, baina modernotasun puntu batekin. Modernotasun puntu hori duela 24 urte sartu zen jatetxean, ni sartu nintzenean. Bere garaian, Bizkaiko aireportua izan dana, Sondika herriarentzat oso garrantzitsua izan da. Gure bezeroak bere garaian aireportutik etortzen ziren. Beraz, elkaserio jatetxea beti eduki du leku estrategiko bat.
Gure eskaintza gastronomikoa kartan eta menuan oinarritzen da. Karta egunero eskaintzen dugu, bai lanegunetan eta asteburuetan. Gure menua sustraia deitzen da, kartako plater nabarmenekin eginda dagoelako. Orain bai, heldu da momentua, goazen gure errezeta egitera. Gaurkoan, esan dudan bezala, biskuit turroia txokolate beroarekin egingo dugu. Eta hemen prestatu ditugu osagaiak. Biskuita egiteko, arraltz gorringoak, azukrea, turroi pasta eta esne gain freskoa erabiliko dugu. Txokolatea egiteko, txokolate kobertura, esnea eta esne gaina erabiliko dugu. Lehendabizi arraltz gorringoak prestatu eta azukrearekin irabiatuko ditugu. Biskuita frantsesetik dator biskuit glase da, eta da bizkotxo izoztu bat. Ezberdintasuna ez duela irinarik eta esne gaina daramala. Errezeta hau Caserio jatetxeko klasiko bat da, eta 2002 urtetik egiten dugu. Beraz, 24 urte daramatza gurekin. Gero, turroi pasta gehituko diogu. Errezeta hau nirekin sartu zen, eta esan behar da, errezeta oso arrakastatxoa dela bezeroen artean. Ondo nahaztuta gero, esne gaina irabiatuko dugu eta aurreko nahazketari gehituko diogu. Errezeta honen historioa nahiko bitxia da. Ni Gabonetan sartu nintzen lanean eta zeo zer egin nahi nuen Gabonekin lotuta. Poste fresko bat nahi nuen, eta Gabonetan geudenez, turroia erabiltzea iruditu zitzaidan. Nahazketa hau moldean jarriko dugu eta 12 orduz izoztuko dugu. Txokolate salsa egiteko, kobertura txokolatea, esnea eta esne gaina, zutan jarriko dugu, baina 50 gradu pasatu gabe. Plateronez gain, Caserio jatetxeak klasiko asko ditu. Adibidez, indabak, legatxa frikitua, bakailaua eta piperbeteak, besteak beste. Postrea amaitzeko, turroi biskuita zatituko dugu eta txokolate saltzarekin bainatuko dugu. Eta amaitzeko, crumble galleta apur bat botako diogu. Bueno, Joseba, hemen daukazu gure gaurko proposamena, gure biskuita, eta dastatu nahi baduzue, hemen gaude Caserio jatetxean. Agur! Hau papatxi, artista hutza aiz, eta oiegoi biskuit eharrein degena turroiena. Bezarka da hondi bat, eta esaten du, sukaldari honak gozogintzare ondo dominatzen duela. Gero, esaten du, gozogileak sukaldaritza egiten duela, baina sukaldarik gozogintza ez beti, Bai, bai, fina hauek eta. Bezarka da hondi bat, eta eskerrik asko eta horrela jarraitu, goxatzen. Bueno, gurean jarraiteko, hemen jarri deu, krepaiteko, sartaia martxan, olio tanto gota eta bertara. Hemen, aguakate gaztakremakin nastukoet, hau, bertan nastu behar baina pena matit, olako itxura hona daka, Ik gordintzalia balaiz, hola, sushi, sashimita, ceviche eta holako gauza jateituk. Bai, bueno, nik buelta bango zio, baina behitu alde batetik markatuta, eta bestetik iaia gordina. Txikiat igual krepan barrun holako tira pare bajarri eta nahiko, txikitu gabe. Bueno, ingo deuna da, ospinetakoa prestatu, hau inda da hola, eta ospinetakoa iteko, baitu, bol baten ingo deuna da. Tomate lehorra txikitu, oliba beltza txikitu, dana txikitu inbiar dugu, bale? Iku nahi gauza hauekin, bale? Albako ostok eta batzuiaren ikin goit, eta pilen artean jungo gaituk. Hau txikitu nola? Bai, dibes aritotan, bai, labanakin hartzen dugu, eta dibes hola, aritotan, polita gelditzeko. Perfecto. Bale? Bueno, esan deken bezala, urpeko arrantzariare baiz, ezta? Urpekaritza gustatzen zaik. Euskadiko, Gipuzkoako txapelduna izan dagoa ere, bai? Euskadiko sub 23 txapelduna izan dagoa, bai, bere garaia. Ona. Hor kompetitzen ibiltzen itzenian, zebain ez dut kompetitzen. Vale. Nirek abusatea, goxatzea, eta... Gauz gehiagi, azkenian. Ja, bizitzak ez du ematen denbora. Nik horre urpekaritza inda zekat, hor bakik bi arrantzale mota zeudek urpekaritza niteiena, batzuk bera junda esperak itixikena, bera jun, arroka bat eutzi, 10-12 metroa, eta han saile hon, da han sartzitu bazarbua, lupila, dentoiak, etortzekena, ez da.
eta beste datu zegoen ni bezala xaguan aiteien arroketan bera. espumetan, ez da? Hor lupin bila, o sarbon bila, hola. Xaguxalia... Bai, xaguxalia bezala. Egia esan diolakoa izan, ni beti hor olatuta artean, reta hor arrantza honak egite dituk, izan behar izan, funtzionatzen du, hemen Euskal Herrian... Bai, besteako entrenamendu asko berdek eta fondo asko, eta egia esan ez tekerretxa. Bai, esan du bezala, horiek dia arrantza egiteko mota desberdinak, ala espera, zuloa edo rompientian. Eta gero azkenian ona den batek egiten ditu kombinatu. Azten da, geizten da, azten da xaguan egiten, pa. Azkenian arrantza da, zuk simulatu bertzuna da, leopardo batek sabanan, gazela bat arrapatzeula bezala, bino uran azpilan. Azkenian arroka baten atzian jarri ezkutatua, polliki avantzatu, zure urbildu eta... Eta zaida honak iteu... Zapuak iteuna, zaion, eta datorrean... Hoi da, usuan eiza bezala, zaude etxoiten eta pasatzen denean danba. Oidek. Eta nun izan naiz trebeagoa, ze gustatu izan zai gehiago? Zuluan arrantza idet, zulotan sartzen linternakin sartu, zuluan sartu, eta begila hor geldik danba. Piskat arriesgatuagoa da, ze peligrua daka, zulotan sartu berda taula, bino piskat izan haula ero xamarra. Eta suerti auki dute bai ez ditela ezer pasa, zegoen jastena pentsatzen eta batzutan arriesgatu dut gehiagik. Bino, azkenian hola ebai hartu dut arraio oso onak. Ez dakit badakizu, nire dakat hemen harrapatua Euskal Herrian mero bat, 13 kilokoa. Entzun da, sekat. Jaizkibel aldetikan edo? Bai, jaizkibelen. Bai, entzun da, sekat. Euskal merua, dela, merua da arrai bat. Gorri ja, ez da? Bai, merua da arrai bat, bakarrik andona, Mediterraneoan, Estretxo Gibraltar taula, ez do, Kantabrikoan ez do. Eta hartua dakat, Kantabrikoan mero bat, dela gauz bat oso arrarua. Egia esan, lehen horret dentoiak eta olak jendiak etxizkin harrapatzen hain beste, ez da? Eta guain bai, lenguan entzunia baten batek limoien bate bai harrapatu zila. Bai. Eta honea iristen editu gero bai arrai bereziak ola, ez da? Ura berotzen nahi da, azkenian ura berotzen nahi da, komprobatua do. Calentamiento global ez dakit hoi deno, ez ni dakiten nada, ura urtero grado bat igo dela, lehenoko. Eta orduan zein du, espezie berriak ekarri ditu. Leheno etzebenak, pet limon, dentoiak, Mediterraneoko espeziak etorri dira Kantabrikora. Aladek, lehen hori igual baten bat torrikoan kasualmente, baina guain bazeki urtero etorten ditukela, ez da? Bai. Bueno, eta mero hori zenbat esan dek, zenbat kilokoa guan? 13 kilo, eta gainak grabatua dakat. Hortxe do. Hor lenguan hemen erreportai emateak utzi ziguten, eta merua, bai hemen normalen jendea oitutazio merua txernai deitzen, ulertzek? Bai. Ekrisagoakena. Hori da beste espezie bat. Da sakoneko merua deitzen diote. Han kantillan eta hartzen dute barkuan, fondo askon. Aladek. Bueno, nola horrekin? no? Petral txamar, egia zan. Lase. Zure aldian... Oso ondo bitxaztik. Ezin hobe. Bai. Niko nahi vuelta mateko, guain. Ez ditreskantzik ez eukitzeko, a ber... Txeki gora etorreko nauke. Eske, gustatzen hau, sukaldaritza eta hori, azkenian denbora gutxi eta jaten du sota kaballo, rei. Arroza, txurilla, oiaskua... Eukiko egola janarien bat ola esateken nahi, hau iteia lagunekin, o sosidaden arrantzatzen nian, erau prestatzeiat edo... A ber, ontsuak, azkenian hartzen dituguna ontsozaliak ebai bagea, eta familian ontsuak hartzen ditugunean, edo txipiroiak onak, edo arraia, edo iztaria dian ere lagunak, orduan da gagunean genero ona guk hartua, normalian da juntatzen geanean lagunak afariak iteko. Hoi da politia bai, harrapatu eta gelditu eta... Azkenien gertatzekenak harrapakariak, ez da? Urazpin, mendin, zerutik handatorrena... Eta kagu depredadore zen hori, hoi bai, oso konstientena eta saiatzen gea errespetatzen, Dudio, Azkenean... Askotan gehien errespetatzen deuna, zandik esaten dut bai. Estari ja, bestia arrantzaliaiz eta kauen lamart. Zazen, karo, eta txian jartzen dek lavajiaz eta no botatze gur hori. Bai, nik uste evoluzionatu dugula, lehen ginen asko, harrapatu todo lo que se movia. Oain ja, konstiente gea, hau bedak daude, olagarro hau txikila da, utziko dugu handitzen, eta bizka ja, selektiboagoak eta naturarekin eta errespetua. Leheneko eskolakoak bai izateziala dana barroa, txikila, ondila, bestia, eta baino beto. Beste garai batzuk ziren, tamaino nahi ama, ez da? Hoi da. Igual mea ulergarria bai, beste garai batzuk ziren ez, eta jo que se, harrapatzen zenun eta etxian jaten zen dena, bueno, gaur egun. Botazak hori bertara. Vale. Gauza, tingo deu. Denboraz kanpo gaude, ingo eta honekin astu. Hemen gazta eta lima bota, eta guantxe gatoz hau txukundu eta platera erantzea.
Bueno, baditxez di, montaia egitea. Bat prestatuko baina hortzekat beste egiteko, Hau hemen plateraratzeko jenden aurrean. Eta jan noiz jan berdugu, Zituan, gaur egun asteanian, idani hemen jaten gatuko gaitu. Jatuna alaiz, asko gustatzen jatia. Exagerau. Exagerau, eta? Jatia bino placer raundillago ikamundu ontan, gutxi daude, Prakak kendu gabe batez. Bueno, hemen, inberdiuna dek. Jarri barron, izo gina. Hemen bestia. Horrelaxe. Bueno, orduan, ze ikusiko jau beste realitin batian, o ja hurrengoan zea holtza gainen ikusiko jau borrokan? Ba, ez dakit, bera, gila esan ez dakit, ze esan, na pixka fluitzeko bizitzan. Segun aizian hundi jotzeun eta segun ze gogokin gauden, etortzeken aginikoek, goxatu. Etortzen denian abertze humorekin harrapatzea egun, ze gogokin, eta ze momentutan, eta aurrea o atzea. Ona, ala berdik egia zan, Bueno, betu, Hor, indi jau krepa. Guain botako zio gainetikan, ospinetakoa. Indeuna hemen, tomate lehorrakin, olibekin, gazta pixkatekin, gero baitari ospina, limoian birrindura, eta honi bixigarri jamango ziokiztona. Vale. Ondo. Bueno, eta bukatzeko, betu hemen, gazta pixkatutzik, botazio barroa, baina gainetikan, hau inoizte gaizketorten ez da. Gazta raiatua, eta bukatzeko, perezil puxketa batekin, gauko platera indazeko. Nauzi, plazerra hundi bat. Razo, zio, eskerrik asko. Hore bat. Bai. Eta guain, hau jango jau, gero entrenamentuak egingo jau, bale? Venga, zuen nahi zuen bezala. Agur lagunak. Egipo, agur.